Solid Edge irekitzen dezutenen, artxibo berri bat irekitzeko aukera ezberdinak dauzkezue. Piezak marrazteko part ireki behar da. Txapak marrazteko sheet metal. Piezen multzoak sortzeko, hau da, bi pieza edo gehiago elkartzeko, assembly. Planoak sortzeko, draft. Eta soldadurako piezak egiteko, weldment. Orduan, hasiko gea piezak sortzetikan, irekiko dugu part izeneko artxibo bat, eta pantaila hontan sartzen zate. Orduan, lehenengo lana, behar dezutena beti da, sinkronos hau aldatu, vale? Modu ordenadon jarriko dugu. Bai? Transition to order. Vale. Eta gero daukezu hemen aukeretan, unidadeak aldatzeko aukera, bai? Orduan, programak ekartzen du berez pulgadetan. Bai? Eta gu lehenengo ariketak egiteko behintzat milimetrotan lan ingo du. Milimetrota pasa, eta listo. Beste gauz bat kontutan hartzeko da, pieza bakoitzari aldiozu eman material ezberdin bat. Bai? Eta marrazten hasteko, ikusten duzu irudimentxotan marrazten dela, X, Y, Z, komenigarria da erreferentziko planoak piztuta ukitzea.